irudikatu horren gizon indartsua, zeinak hiri bat sorbalda gainean hartu eta estadio oso bat zeharkatzen duen. Hori zen Krotonako Milon. Milon, Kristo aurretik 6. mendean bizi izan zen. Krotona hiri greziarrean, Italiako hegoaldean. Aintzinako historiagileek diote, borroka kiroletan, pankrationean eta bereziki palean, garaitezina izan zen, eta errekor harrigarri bat ezarri zuen. 6 aldiz jarraian irabazi zituen Olinpiar Jokoa, eta baita joko pitiko, istmoetako eta nemeako jokoak ere hainbat aldiz. Horregatik jaso zuen, Periodonikos izen prestijotsua. 4 joko nagusiak menperatu zituela. Ez zen kirolari hutsa, heroien pareko indar ere erakutsi zuen. Esaten da, esku hutsez zuhaitz bat zabaldu zuela, eta egurrezko makila bat atzekin zatitzen zuela, beste inork ez bezala. Eta ez hori bakarrik. Sibarisen aurkako gudako garaipena zuzendu zuela diote. Herkulesen antzera jantzita, lehoi larrua soinean eta Olinpiar Jokoetan irabazitako koroak buruan. Horrela piztu omen zuen bere herrikoen adore. Baina bere bizitzak amaiera tragikoa izan zuen. Basoan zemigela, zuhaitz batean harrapatutak geratu omen zen, eta piztia basatiek jan egin zuten. Horrela hil zen munduko gizon indartsuenen artean ospetsuena. Zuk zer uste duzu? Mitotik gehiago dauka Milonen istorioak, ala benetakoa da?